Urrengo egunotan Bilboko tranbiaren tarte berria, ospitalea, la kasilla, abian jarriko da. Prestakuntza, heziketa eta sentsibilizazio zenbait ekintza ezinbestekoak dira, ibilgailuen eta oinezkoen artean elkarbizitza egokia bermatzeko. Errespetatu beharreko arauak. Lehentasuna beti dauka tranbiak, edozein oinezko edo ibilgailuren aurretik semaforoetan argilaranja keinukaria dagoenean, seinale sistema matxuratuta dagoenean ere. Debekatuta dago tranbiaren bide gainetik ibilgailuak eta oinezkoak ibiltzea, horretarako egokituta dauden tokietan izan ezik. Edozein ibilgailuan zirkulatzen duzunean gogoratu ezin zarela geratu lauki horiz seinalatutako zoruaren gainean. Geralekutik urruntzen den tranbia batek iristen egon daiteken beste tranbia bat edo autobus bat eskuta dezake. Geralekuetatik hurbil arreta handitu eta astiro joan. Zure garajea tranbia biden ondoan baldin badago, sartu edo irten baino lehen begiratu tranbiarik ez datorrela. Ez erabili telefono mugikorrik tranbia bide inguruetan ez baitute uzten argi tranbiaren abisu kanpaina entzuten. Tranbia guztiontzako garraio bide segurua, erosoa eta eskugarria da. Ez du igorpen kutsatzailerik sortzen eta trafikoa arintzen laguntzen du. Froga teknikoan martxan daude, beraz, dena prest dago tranbiaren tarte berria abian jartzeko.